Maite, zuria eta. Impresionante, Maite Maiora, bere lehendabiziko txapela, bere lehendabiziko garaipena hemen zegoman eta gainera errekorra hausiz emakumezkoetan Britziok, Emanuela Britziok ezarri zuen 4:28 hori eraban hausi du Maite Maiora, txikitu egin du denbora, hortxe da Josu bere bikotea besarkatuz hitzik egiteko gai badipa da. Ni lehenengo eta behin galdetu nahi nintzun, proibia maitxuta bat esan zen duen, ez dakizu laburrengo egunetan, ez dakizela lo zen duen, hainbeste maite, hori hitz hori ukiko zen duela. Orduan pixkat, hori hartzun hori apaldu dan, edo karrera osteko hau zelari dan izaten, lehenengo eta behin. Saiatzen naiz, nahi dut aiztu, baina ez du nahi aiztu. Nahi dut aiztu, porque relajoen behar naiz, baina peni ematen dira aiztia. Hor dakat horrelan nahazte bat, eta badakit ja nekauta nagoela, oso nekauta nago, dakat sistema, nerviosa dakat super nekauta, baina darana, ze dia recuerdo pila bat, eta gainera dia super fuertiak. Orduan, bueno, zaran dagoen esaten dugu batzuk oso politxak, baina nago oso nekauta. Eta batez ere buruz nago nekauta. Zegama Aizkorri beti izan da jendetsua, beti izan da, esate zuten ez dakit niz beti irakurrenaban, turra izango litzakela ziklismoan konparauta, edo algo zerbait, maia gorenian. Aurtengoa danak nabarmendu dute, nik ez dakit berezi showa izan da, edo jendetza handi showa egon ez dakit. Behintzat, hitz egin duten kirolari guztiek, nabarmendu zuten aurtengoa oso berezi, ez dakit zerkin duen horren berezi. Igual eguraldixa, gauza dira modu. Eguraldixa. Iaskua eta gero. Iaskua eta gero. Iasko recuerdo txar hori geratu izan, kriston igualdi txarra hotza abandono pilo bat. Nik uste bai, pixkatxo bat ez da iruditzen jata, Zegama Aizkorri, ja, dala, da oso zaguna, famosoa itzen, afizioa gaitxik, eta afizio hori guztu dutzen jako, eta gainera nahi dau, eta gero eta jende gehiago, ni ere. Eguraldizari gaina gehitxi behar jako, urtetik urtera jendeen afan hori haunditzu nahi hori. Gero ez eta... Gero eta demostrau gehiago, ni ere bai, zan parte. Ez que, ortengo izan da, gero, a ber... Igual dionakin errazo da jendia ere jutia, ikustera. Osa, beti, iaz jende pilo bat egon zen. Baina kresterixua andraitzeko igoera osuan jendia, pasilloa andraitz isotzen. Santi Espiritun, zan, baina izan zen minutuak nire izena, nire begiratzen agoan aurrera, itxisa zan pasua. Porque nire ezagutzen dut kaminua eta badakit hortik handala, baina itxisa zan, jendeak irikin biazan. Jendeak afan hori bultze etxezaitxu eta betzatzen da, kirolarisak ez diala molestau bihar, baina ezin zela kejau, porque jendea dago, fuera de órbita,
hain, kedaka faro, jende pila bate, atzetik bultza. Eta egisa molestia bada, molestia bada, baina... gustora hartzen da molestia bat, ez? Hori da. Igual. Bueno, Segama Aizkorri, zuri beti entzun izan dizut eta imaginatzute honetzute izango dela, berezia harremanak berak ere, ez? Badakit oso lotura estua daukazula txurrokakin, bai, bueno, jende batekin, Segamara lotzen zaitxu horrek ere, argazki bat badabil sare sozialetan, zueko politxa, ez dakit, berezia horrek ere itxen du harremanak berak, zan nahi dut. A ber, nire, Segama Aizkorri, berezia izan da beti. Ainoa, aierbe familizia eta Segamako laguna hauek eta ezagutu horretikan, guretzako Segamako maratoia izan da beti. Egisa da, urtiak aurrera ala, beraiekin lagunak egin gera, oso lagunak, eta bihurtu zen, duela 3 urtetikan onera, ondara 2 urte, ni urte ez izana, eta hain gezki pasau izana, eta eurak ikusi, Ainoak eta ikusi, zer zan guretzako, urte bale nua. Sartu ginen elmugan, urrengo urtean, soramen aurra, nik dakanankia, ezur bat apurtuta eta irten egin behar nabala. Ainoa, alde guztizetatikan, saiatzen, ni ez irtetzeko, niri konbentzitzeko batek ikusteko, ni ezin nintzala irten. Horre izan, azkenean, harreman bat, eta gero, egizare, izateko eragaitxikan oso lagunekin gera, eta listo, ez? Eta ni banak izan, eurentzako, nik irabaztia, zala, kristona. Gainera, isa ez dugu hitz egin hori buruz. Zer, genekin, niretzako esan kriston responsabilidadia. Zer, banak izan niretzako zea ondo izan nik irabaztia. Ja da oso zaila. Eta da isa imposiblia gainera. Da, gauza bat, hor dagoela, ez bisok igartzen zen duena, baina ez da nahi egiten oso komplikaua dalako gertatzia, ez? Eta behin lortuta, imaginatzen donik izango dela... Ez que... Nik galdetzen nahi nizu. Espainiako txapeldun, askotan izen zera, munduko txapeldun iaz lortu zen duen, munduko kopan irabaztia... irabazita... Kopa bera ez dakit irabazi dezun, baina... Ez kopia ez. Hau... pixka gehiago da, garaipenak. Maila horretan dago, edo... Nik erantzungo dizuten, esango dizu gauza bat. Nik lehenko urtean, barrueran, helmugan sartzera nijoanean, sartu aurretikan, nire burutikan, paso jatan Ainoa, eta pentsatu nagoen, hemen ez. Nik hau bai, baina nik ez, nik nahi dut Segama. Hau bai, baina ez. Erantzun da, galdera. Elmugan sartu zinean, ni justu noan zure gurasoekin eta alguan eta zure etxari galdetzen etzen, ez? Uniko neukan, maiteka urten bai, eta zaten hori, zela bizi izan duzut. Ni banek izan, aurten sasoi oso nian zegoala. Baina ikusten eman ja, obsesio puntu bat zeukala ja Segama Aizkorrekin, Segama Aizkorri irabazi nahi honekin, eta obsesioak askotan ez dira honak, obsesionatzia ez da hona, ez? Eta hori beldur hori bazeukan. Zer izan da zuretzat? Obsesioa, ametza? Izan da, obsesioa eta ametzan arteko nahasketa bat, obsesioa, esan. Eta gainera badakizu zedan txarrena, nik izan da lan psikologikoa, porque azkenean obsesioa zan, Obsesioa zan eta ametzak behin ez dira betetzen, zin nahi betetzen jako zan ametzak. Ametzak dira amesteko, ez dira... Bueno, betetzeko ere, bai. Bueno, ez? Ametzaiak... Ametzak... Zaiak dira betetzen. Bai, baina politxa da horren bila ibiltzia. Bai, baina nio obsesionauta nagoen. Eta orduan, nagoenan obsesionauta landu dut pila bat geixegi ez pentsatzia ametzean. Maiatzak 28 Segama maratoia. Baina
ez dut landu, ez naban landu, ez irabazteko aukeria, jakinda oso zaila zara irabaztia. Eta ere, ez bana esan izango kriston frakasua, oza, esan izango, que mal, negar, ez da gutxi horikan ere, ni bigarren postu bat, 450 batekin, kriston moriakin, baina nintzen posik egongo, baina ez izango frakaso bat. Baina, ez nintzen 450 bat, miran zango esaten, segama baten, 450 batein, bigarren postu bat, ez zian balixo. Ez que bakarrikan balixo zian irabaztia. Eta, izan da lan psikologiko oso... Bueno, Maitek irabazi dau, dudek ez dau, esportzuan partia berai dau gixo, baina Maiten bueltan badago talde bat, eta Inigok hori galdetzen zeban ere ez. Josun figura, honek Josun figura galdetzen zeban, eta nik galdetu gizut onena eta beste batzuena, ez dakit ez, talde hori. Ikuste zan, oso agerikoa zan, bukaeran helmugan, talde horren posa. Zuria bat da, talde hauen posa, nik hori nabarmen nahi nuke ez, ikusten nitxun, hau, edo arantza, edo Ander, edo, han zeudenak, ez da? Zela batetik zuk hori, taldean hori galdetu nahi nizuke, zer da, zuretzat talde hori, eta gero zueri, ez, unkituta, danokan unkituta ikusten zituzten zueri, ze sentitzen den lagun bat, segama izkorri bat irabazten ikustia. Claro, hitz egin dezakegu ostiralekoaz ere bai, baina ja ostiraleko geratzen da ia itzalian igandekoak, ja itzaldu du. Orduan, ze sentitzen da? Nahi duzunaz, ez. Nik esango dut, nik konturatu naiz, ni posik nago irabazileterako edo inguruan nire lagunak oin posik ikusten ditutelako. Klaru dago, ni bakarrikan imposiblia da, ze azkenean ez da fiziko bakarrik, edo ez da beraiek ematen diaten ura, segunduak, ez da azkenean karrera horretan galdu daik edo no irabazi dezakizun denbora. Da, psikologikoki, jakin, apoio hori, jendean indar hori, eta da responsabilidadia. Zezan responsabilidadia kristona, zuk nahi dezu jendia postia, baina zure esku bakarrikan ere ez dago. Eta nik esaten nion Josuri larun batian, eta Marko Dina fizioari esaten nion, nik badakit bihar ez dela faiauko. Nik banakizan nik ez nabara faiauko, nik ez dakitzen da bestiak zelan ningu dago. Nik beti esaten dutena, karrera bat irabaztia edo ez dago bakarrik zure gain. Zuk ondo inbia dozu, baina bestia baino hobeto inbia dezu. Beste batek inaldeu zu bezala prestatu da, egun hobia dauka, eta zuen pixkatu hobeto, ez? Eta hori ere pasatzen da, pasau alda. Ez dago bakarrik zure esku, baizik eta bestiak itzen debenan esku ere bai. Baina, bueno, zuk esan dezun bezala, zuk zuria basakizun, esan duen faiauko. Ni banak, a ber... Bueno, oso, bai. Gertauleke, baina ni oso konbentzi zuta ni ez nabala faiauko. Ni banak izan zein zan lana, eta gainera, karrera guztizan nola junitzen, eta banak izan hor zatorrela. Eta beira, hor zatorrela bat, ze gainera pentsatzen naban Amerikania zala. Nik ezak izan Silvia zala. Pentsatzen naban zala Megan. Pentsau, nire konzentrazioa zelan zan, eta nire agobizua zelan junzan. Bueno, gainera, urbian bai ukinaban krisis momentu bat, eta, bueno, Zaldibiko mutil bat, beran aixa zauala lagun, bueno, beran aixa animatzen, da, ebitu jatzen zauan, eta Zaldibiko, bueno, adur bendita balen. Anaixak, arek esaten zian, urbiara heltzen. Esaten zian, Maite, gaur ez da ibiltzeko eguna, gaur korrika itxeko eguna da. Noiz konturatzen zara? Ostra, gaur bai, gaur lari, gaur... Ni, 51 kilometroa. Ni leheno. Zu leheno, zu noiz. Ni nire aurretik pasau zanean holtzen, banak izan honek irabazengo dut. Bai. Eta bost edo. Nik ikusi naban arat bajatzen, eta gero kresterizia guztia inda gero holtzen. Eta, bueno, guzaukagun markauta ordutegi bat, bera pasau biazan ordutegi bat, eta
Ostia, pasau zen, 8 minutu aurretik. Eta Eta gainera izketan. ondo, eta banak izan, bere aurretik jun zana, Silvia, Silvia. denboria galtzen zeuela, Megan esan ikusten, Ja. esan gertatu laike, baina esan ikusten, baina gero, zu pasauta gero nik ikusten ditun binezkak zela pasau zian. Ja. Eta zizi zen, bat zizen denboria galtzen, eta Megan zizen fuera de carrera. Eta, ostras, orduan konturatu nintzen ni, gaur bai, gaur, lortuko dugu irabaztia, ze banak izan ezabala faiauko. Osea, erorketa bat espaldin bazegoen ero, baina esala bera etorriko. Ze Maitek karrerako leitzen ditu, de menos a más. Osea, oso rarua da bukaeran faiatzia. Bai, rarua da. Bai, nik Eta gainera mantentzeko zizen, naiz. eta grupo bat daukagu, eta nik holtzen jarri noan, posible rekord. Eta azkenian, han pasau zinean, 7 minutu azpitik, azkenian laugatik edo 3 eta piko hobetu zendun, baina ni orduan konturatu nintzen, jode gaur bai. Ez que nik esaten dizu gaina, eta igual gana hitz egitea da, errekorra buruz hitz egitea da, erraza da gero, ez, egunetara. Nik petzatzen dut, ez que ni ez nintzen izan konstiente errekorrana azkenengo 2 kilometroetan. Baina nerekin egon zinean lehengo abituamentuan, Bai, azkarregi. nigo, ez guaz azkarregi? Obsesio dut nagoa. Nigo, azkarregi guaz? Ja, Ez guaz azkarregi? Ostia, eta nik ikusten izun hain ondo, bai, denbora azpiti zuazte, baina gaur igual karreria bizkor erten da, edo, karo, zuk ere, ezen du nahi, Silvia, bizkor ertetzen baldin bada, baina, karo, eta hartzen baldin badizkizu, 5 minutu hasieran, esan edo dena, zuk zure ritmoa jarraitziagatik, 5 minutu eta hartzen baldin badizkizu, gero igual ezin diozu remonta, eta zuri ere eraman inzizu, no, repizka, ez? Ez. Zenden han bertan. Badakizu segertau zan. Otzaurtera, otzaurtera 8 kilometroa. Segamako irteria da, esplosiboa ez urrengua. Eta nire bizitzan, sekulan pasako eskatan, gozaba pasako jatan. Lehengo irteritzen, nesketan, eta igual lehengo 2-3 kilometrota junitzen lehengo postua. Eta zan zian, Felipe, emaite lauro zuazte, eta adelanto egin zian, euren artea pikauta zegoazen. Euren artea zegoazen. Dani adelanto egin zian, dani laugarrana jarri nintzen, eta zen begiratu nien Felipe, zen Felipe nizien ez pikau. Mira, zondikan posagan kilometroa da. Da hola nintzen zan, Mantentzen da burua inotz. Burua inotz, mantentze hori. Ba, niko lan esan nian Felipe, sentitzen zen nian Felipe, bai, zen Felipe, zuk ezagutzen duzu terrenua. Zen nian, maite, zukun tranquil. Eta ni, Felipe, nien ez pikau bihar hauekin, Eta nire horretik jarri zian, zapetza lehenko zua, eta ja laugarren jartzen zela. Zudeukazu, nik usten du ja, veterana punto bat, badakizula zela korritxu behar dozun, eta zer dan ez tozun egin bihar. Zure karreri entzen duen zuk. Eta hor 5 minutu ez dize zinora. Ez. Gero bukaeran, izen aldia... Baina kontura honintzen, segitxuan, porque otzaurtera ez daukarek anixo, otzaurtera... Eta badaude bajadatxo batzuk, eta kontura honintzen bajatzen etziala hainonak. Segitxuan, gainazke segitxuan konturatzen zera. Lehenko repetxua berut, turru, la goma, arrapau. Zena, ba, ja... Ja, lasaitxu nintzen, zena. Beruz, gaur, igual Andraitzera lehenu helduko dira laurak, baina Santispiritura harrapen goitxut. Posible. Claro, a ver, bakotza bere... Eta posible harrapako ditut, eta posible aizgorrera isotzen, ikusiko dugu. Gero gauzia da, que ja, otzaurterako justu kaminu bajadan, otzaurtera kaminua heltzen, ba ni adelantan itxo, eta hori da ere bai, pizkatxo bat inbeda nik itxen dut jolastu. Nik itxen dut jolastu juego psikologiko. Nik jartzen da horretikan. Hemen hau, Hemen hau. Osea, ni badakit, ez naiz jartzen adelantoin gozaitxu bigarren postuan jarriko naiz, ez? Itxen dut, eta gaina barrean ateatzen jata, osea, porque hori maratoi baten, txikleria, ateatzen jata, como barruko barretxoa bezala, como bada jolas bat. Bueno, pues hemen hau, eta de hecho, otzaurten pasatu nintzen
uste bigarren postua, baina, bueno, da bigarren postua zoze esatearen, porque niretzako nire hemen pasatzia, eta nire hanka da, jutia hirugarrena, ez da bigarren jutia, dana batea jutia. Baina, gero ja, berriz ere, hola, nahiz, adelantatzen da hori, aurreratzen da ibili ginen, konturatzen nintzen, beraiek ere bai, hasieran bai oso posik jarri ziren dira aurretik da, hasi ziren juten, baina, ja, ez ziren juten. Eta nodezketan, 8-9 kilometroa. Eta falta da Aratz, falta da Aizgorri, falta da dana. Horre igual konturatu zinean. Ez ziala jungen beste. Bueno, hitzen dozu zure karreri. Aiatzen hometara, vamos, posek ez, urrengoa, eta hori, inigo naz, ez nuke nahi aztu. Inigo hori mandio bitzetan zuen. Bai, zer sentitzen dan, ez? Zure kasuan zekar, kirola disa zaiate bibixo, baina lagunak. Eta ez dakit zer dan, zeren aurretik, ez dakit laguna dan, kirola disa dan aurretik. Baina, bueno, kontu da nik ikusi zintzu dela, helmugan oso unkitzutan. Bai. Zertu lasaitzut ikusi gola. Zu eta bueno, taldean zauden Lizarpeko beste batzuk ere bai, bueno, zu esportiba taldeari lotuta zaude, baina Lizarpeekin federauta ere bai. Talde hortako kideak ikusi dituen oso pasauta. Bai. Zer sentitzen da, Inigo? Nik karreran zehar nerbizio pilo bat. Nerbizio pilo bat, eta ez dakiz zergatik. Osea, oin igual pentsatzen, izen leike, igual inoiz baino gertu hau ikusten gendulako, edo nik behintzat ikusten abalako aukeria zeukala irabazteko. Eta, basak egun ze esan nahi zeukan honek, eta guretzako ere, niretzako personalki, oso bereziz esan maitek segama irabaztia, eta gainera, bueno, hankasarte txiki bat eukina banik, oso nervioso jarri nintzen, oso, zesaten nahan, ostia, nire kagada bategatik oin, igual karreria pikutara dizi. Gauza bat eman edo beste bat eman, hor naztu zinean. Bueno, hankasarte txiki bat. Gure arteko sekreto, bai. Eta, ikusi nabanean gero hori zen Atabarretan. Eta Aratz bajatzen ikusi nabanean. Oin diokan bigarren zitzen, baina gerturatu zitzakon pilo bat Silbiari. Eta nik galdetu nion, ondo zuaz? Bai. Eta ikusi naban barrezka eta esan nahan, eske jartze jata, ubioi prodizia jartze jata. Emozioa benita. Negarrak galdetu zian, a ber, ondo dizu. Ondo zuaz da, bai. Da, esan nahan, jazta, gaur irazingo da. Seguru nakan. Eta gero, holtzen ja lehena pasau zinean, denporietarata, eta ja, lehen esan duguna, rekorra hobetzeko aukeria, eske, gainera izen da, dana, osea, izen da. Maitek lehengo aldiz irabaztia segaman, eta rekorra gainera, eta kriston rekorra. Eta taldeko parte sentitzu nintzen. Berak irabazi, berak dauka meritu guztia, hor inungo dudarik ez da honik ez da nire gainean niko medailutari jartzen, baina taldeko eta ez Lizarpeko bakarrik baizik eta lagun bezala eta korrika askotan zenizuekin hasi nintzen Espainiako kopak eta korritzen, Fuentedera, Junginala eta guzti hori, ordura arte hemen gelditzen nintzen, eta mendikan kanpora hasi nintzen zuekin ertetzen, eta igual horrek harremana estutu indeu, eta niretzako izen zen, aste bete lehena irabazi naganik Espainiako txapelketa bigarren aldiz, eta kriston posa eman zian, baina askoz gehiago emozio nahi nintzen maite segaman irabazten ikustia. Da, lasterketa bat mundua, datorrenak izan da lasterketa berak daka prestigioa. Bai. Munduko kopatik kanpo egongo balitz ere. Prestigio. Jendeak nahi du karrerari irabazi. Gaur egun da, segurunez izango da munduko txapelketa irabaztia baino, oihartzun gehiago ematen dagoen zerbait. Bai. Garrantzitsua bastat esango ze bekak eta diru laguntza asko munduko txapelketa edo Espainiako txapelketekin lotuta daude, baina korrikalari bezala prestigio gehiago nik usten dut
Dudarik gabe. Segamako maratoiak ematen da bala, eta ikustia bakarrik dago, horren atzetik dauan, impacto mediatikoa. Ez, esaten zidazen, aste honetan, izan da, zoramen bat, ez? Zoramen bat da. Baina, guazela, esaten zu, garrantzitsua da nire Sagama irabaztia gure, o Inigon, Espainiako txapelketiak, kilometro vertikala ikasten jo, garrantzitsua ere ez da. Zer, meritu ere ez jako kendo, meritua kristona da, politxa da. Baina bi maila desberdin dira. Nik hori, ulertzen dut eta personalki, komila tartean pixka putada bada, ze niko indala azte bete lortutakoa geratu da guztiz eklipsauta, egizia, hola da, argi eta garbi, hola da, geratu da guztiz eklipsauta, Segamako asteburu horrekin. Bai. Onartzen dut eta, putada da, komila tartean, ze nire gatik gitxia bitze egingo da, baina ez dia maila bereko bilorpen. Segama irabaztia da, Da, nik izaten aman, eta Arredondon txetxurbieta ditu zianean entrevistia ditzen esan nion. Segama Izgorriko maratoia da, lasterketa guztixen, ama. Bai. Da, ama. Da, listo. Kilianek esaten daban bezala, eta ja hartu da norma bezala. Segama iz Segama. Segama da. Osea, gero beste karrerak, batzuk egongo dira munduko kopan, beste batzuk erten ingo dira, baina Segama beti dabor, eta hartu dagoen prestigioa, eta hori irabaztia da, munduan dagoen karrera garrantzitsuena, irabaztia lortu da lamitik. Hemengo edozein karreratara, Karakateko igoerara, parte hartzen duzu Karakateko igoera, eta jendeak flipa bitzen dugu, goixan, zenbat jende dagoen ikusten. Plaza beteta. Bidian ziar, jende pilo bat. Hori igual, Elgoibarren berezizia dalako karrera hori. Jutezera, adibide moduan jarriko dut, Aragoiko karrera batera, eta daude, antolatzaileak, eta parte hartzaileen baten, emaztia, edo gurasuak, edo lagunak. Eta kasualidez mendida jundianak, eta karreretak edin zuzen dira. Baina, ez da juten jendia, aurre ikustera. Nahiz da, Aragoiko karrera importantiena izan, Eta hemen ostera, daukagu beste afizio bat, ez dakizela deitu. Karreretara jutia animatzera, jendia ikustera, euren sufrimentuakin disfrutatzera. Ze horrek lotura dauka seguru. Inigok eta Bixok galdetu nahi genizun hau. Badakigu bolada txarra pasatu zula, lesioak eta bat, eta nondik ataratzen da, ez da nondik ataratzen da indarra, jakin nahiko onduko bestiok ere bai, gero gorengo mailara agertzeko berriz. Bada, galdera bat, eta ez dakatela erantzun konkretua. Indarra nondik ataratzen da, ez dakit, azkenean da, zu lesionauta zaude, oain hola nao, Itzen dut nire bizitza pixkatxo bat aiztu zeiatzen naiz ahazten zein da nire afizioa, zentratzen naiz gehixo bizitzako beste balore batzuetan. Eta eguna pasatzia, eta jarraitzen duzu entrenatzen, eta olako baten konduratzen zera, entrenatzen, azten diala denborak berriz ere onazitetzen, horren eukido, zeiatzen zera erlojua pixkata aiztu eta disfrutatzen eguraldi xaz, ez dakit. Baina oso konstantia zara. Bai, baina ere esan nion, eta esan aban, eta ez da gertatu eta gertatu izan balitz, ez dakit azkenean ningo naban. Baina, klarunakan, aurten, zerbait gertatu izan bajatan, azkenengo 15 egunetan, eta istripu bat, igual da, txian atian markoan kontra bihatza apurtu, edo zego zapasik, jatzu, katarro bat, ez banetza Segamako maratoien irtetzen, irten ez, ez ban aman lehiatzen, porque irten parte hartzera ez, irten,
ez naban urte guztian, ez karrera bat ere egingo, zapatillak ez nitzu, zintziliko dira ditzu. Biziketi hartuko dut, ez dokirora gako, hori dakat, baina biziketi hartuko dut, baina ez dut pentsatzen korrika itxea. Eta hori izaten nagan, ez da gertatu, eta gertatu izan barit, bueno, ez dakit, baina, desde luego, ere, nik egia daka nire amorrua, o nire, bueno, bai, desinatzen gera, baina, izu, nik ere pazientzia o indarrak irtetzeko zulotikan ere, gazta dutxen jataz. Bai, baina, osea, igual da, zu pizkate zeitzutelako eta, osea, zera, azkenengo urtietan bihurtu zera oso detallista prestakuntzakin, zaintziakin eta lesionatzen zeranean ere niri atentzioa ditzen diana da ze gaitasun daukasun venga, aurrera, ez dakit zer egin behar dut, ez dakit noren gana joan behar naiz, ez dakit noraino ez dakit zer proba itxera, baina venga, usatzen. Nik uste dut badakizu zer, askotan, konturatzen naiz, eta horre Josu eskulpia, ez dago txorikan ere ez, baina Josu dizena atera bia dut, ze Josu ezak izan itxen dagoan, eukitzen dira umega bezelan gezurran gainetikan, eta bere aldetikan itxen dut bere lana, eta itxen ditu bere gestuak. Eta ni enterau gabe, o ni konstienti izan gabe, tak, eramaten dira ara. Itz egin dut honek, eta jadakatena gestion hau da. Ez nahiz ni bakarrik. Karo, azkenean hor atzian dakaten, ze kasualidadia, ez dakiz zer. Eta nik ez dut ezer, ez dut ezer ez. Nik Josu izan da gestio danak inditzunak, itzekin du batekin bestiakin, hau bialdu dio, eta igual, inkluso negatu jata, bueno, Josu hau eta hori itzegin behako, ja ez da hori da dao. Ditzen ez, hau? Oso ondo, konpontez ari bizten da. Oso diferentiak zertela ere nik esan moduke bai. Oso diferentiak. Ez da, nik ikusten zaitzuten batzutan oso ezberdin, baina gero, oso ondo ustartzen zeate. Zela, esan zure galdera, nola dramazu txabolakin bizitzia. Hori da. Zeran drama txabolakin bizitzia. Bai. Josu da pertsona bat, bere, jendeak ikusten dau, oso bromistia, oso emina, gero, usten dau, bere gauzak, bere gauza importantinak, bere pasioak edo lagatzen ditu, nire etxikan, nire laguntziarren. Egisa da, gero, eta hori Laura horrek, esaten zigun, gerala pertsona batzuk, Josu da ni dazkat, responsabilidade batzuk danak nik, eta bere beste gozo responsabilidade batzuk danak Josu. Eta nien ez preokupatzen bere ditzunak eta Josu ere. Josu ez da preokupauko, zoz esatiaren, frigorifiko iriki eta ez bali badauz ere, ez da pasatzen ezerrez. Ni naiz, eguneko egun horren ardura duna. Eta Josuk nire gain lagatzen dau. Ez bali badauz eitzen ere, ez dia esapazaten gainera. Ez dia esapazaten da. Pixkatxo bat alrebez, eta nik lagatzen dut, bere gain beste ardura, adidez, organizazioak, edo ikusten dira gezkin mediko batikin, ez dakiz fiziokin hitzekin hau eta bestia resonantzia bat. Gera? Konfiantza osoa daukazu bera gaituan zure, esan edo, bere arduran lagatzen dituzulako, zure prestakuntza, zure, esan edo, ez? Bai, eta bera lagatzen ditu nire esku beste gauza guztixak. Eta gero, bere, la pertsona bat, hori, jendeak ikusten da bala, umea hundi bat bezala, eta ez, da oso arduratzua da, bere gauzetan, da, superresponsablia, eta gaina da perfekzionista, Bai, oso. Buah, exagerau. Eta jendeak lan ez dago ikusten. Ez igual jendeak ikusten dugu hori, umea hundi bat bezala. Bai. Baina ez dugu zeutzen beste faceta hori, bere beste faceta hori, dala
berak ondo itxian editxun gauzetan, dala... Bueno, detalle máximo. Detalle máximo. Galdetzen nahi zuen, eta gero inigo hori galdetzeko, baina Zegama Aizkorrin marka ere jarri duzu, ez dakit, pixkate baterako izango da marka hori, 2009ko marka ondu duzu, zuriak ere utziko etza orden baratxo baten. Zeinek hautsi dezake marka hori? Eta noiz? Ba, nik uste dut, esenek ez dakit, ze urtero irtetzen dira korrikalari berrixak, irten ez dira itxen lurrazpitxikan, baina, bueno, azaltzen dira korrikalari berrixak, enteratzen diala maratoia Zegama ni nahi dut, irabaztia nahi dut, eta aldet. Edozin eskatorri daiteke munduko edozin lekutatikan, usten dut irabaztera, baina eman behar dira oso kondizionak. Lurra eta gura handisa. Berriz ere lehengo, gainera lehen ahaztun jata esatia, nik lehengo igandian posiblemente zen nire obsesioa esan irabaztia. Nire rekorra, eske ez jatan inporta, orduan dolan, ez jatan inporta, ni ez nintzen prekupau beruzkoan rekorran bila jutiana. Ez da nizan nire helburu bat, ez da obsesio bat, ez bai, kontudatu nintzen, 2 kilometro faltan, denbora... Lau gota bosnera amala. Claro. Eta daukeria, zeukazula rekorra etxeu. Claro, baina ni, 35 kilometruan nahi zonaban pixkatxo bat polikixo jun, baina irabazi. Orduan, datorrena, kanpotikan, eta ez dakana obsesio hori irabaztekoa, ez dakana obsesio hori, porque nire obsesio bakada zen irabazi, eta kondizionak ematen balin badia, gertolik. Esaten dozunakin, zuk ikusten dozu, ondiokan rekorrak margena daukala. Seguramente nengo igandian, bai. Claro, eman biadia kondizioa. Nik uste nengo igandian, ikusi bestik ez dago, nire mugan oso ondo sartu nintzen. Ez dut usain gian ondiokan geixo, esan nahi duzu? Nik uste du baiet. Loko pasa horrez gaur misera, ja. Claro, eta lagatzen dozu airian, pixkatibal, garaipena, gero irabazteko aukera hori... Eskuan euki edo, bueno, bai. Edo arriesgau, rekorran. Ni sartu izan naiz helmugan ondikan da iztutu haua. Nerekin sartu zinean aretan... Askosek eskixo nagoan. Eta estrenian askosek eskixo nagoan. Eta hori da, segitxerik hartzen, nekauta naho. Baina ez naho. Ni ez nagoan karrera eitzen pentsatzen bukatu da dira ezin ez gehiago. Nahi dut irabazi, bukatu nahi dut irabazi nahi dutela. Ez nintzen imaginatzen ez irabazten. Ez hori da grabiena. Ja, eta horre, igual jarri biharko zinak ez. Bada espada. Zer gertauleken gauza bada. Eta azkenean, ostiralian da larun batian, itxendet orain, Josu hitz egiten diot, bera konbentzitzu nahi izan, da, bera esaten diot, ni konbentzitzu nahi izan. Eta Josu esaten diot ostiralia, Josu jazta, hemen ja, kilometro vertikala baino nenu, esan nian, Josu gaur kilometro vertikala igandian maratoia, hemen ez da eserre, ez dakik zer gertatuko da, baina gertatzen dela, ez da pasatzen eserre, ni behar izaten diot, Josu begiratzen zian, ez esan bizu. Baina, bueno, hori da, azkenean da, zu konbentzitzu nahi izan, benetan sinisten ez dezun gauza bat. Claro, arredondokoa, gero ostiralian, kilometro vertikala, alkarren bueltan zabizte. Ospatu duzu alkarren merituak? Besarren daukau merituak. Horregan. Bai. Ez que niretzako, ez dago ospakizun handixo gure artean hitzegin hori eta kompatibilidade hori. Niretzako izan zen, Arredondon, Bixok podiumian oso berezia izan zen. Hori, kristo. Podiumeko momentu eura, nik gaur egunez aspireu aldoten gauzarik handixen ere izan zen. Maitekin podiumian, Espainiako txapelketa baten, egotia podiumeko postu altuenian. Eta momentua izan zen ospatu... Hori da. Ospakizunik nik ez dutin. Nik usten dute ospakizuna izan zela, emandako besarkadak eta momentuan elkarrekin egotia
Eta gero, Segamako helmugan. Niretzako izen zen, bai Josukin emandako besarka eta negar mordo batin nabala, eta gero Maitekin berriro. Ez azkera ospakizuna zer da? Hori izen zen, momentu... Txampaina datia, jatia, hori da ospakizuna. Niretzako ospakizuna da hori. Niretzako ospakizuna zen, Segamako Elizako aldapia hori sartu, helmugan, jendia, ni banak izan. Ez que, gainera, urtero goto zerate denok leku berdinetan. De hecho, horten dure gurasoak etxaudezen beti zaudezen lekuan, eta begiratzen dagoan, eta etxaudezenan. Baina beste danok, orduan, ospakizuna da hori, ospakizuna. Ospakizun Inigori, hemen daukagu hau ere kristonak inda, baina, klaro, itzaliala badozu, atara egun itzaletik. Zer galetuko zeretzazun Inigori? Nik Inigori ezer esango nioken, ezer galduko nioken ez. Nik Inigo animatuko nauke aurten, esan baino animau aurten behintzat munduko kopan edo kilometro vertikalak eitxera jutia. Porque ikusten dut papel on bat inlik edabala, eta oda, igual da, niretzak ere bai, kriston posa izango zen, Inigok papel on bat itxen ikustia. De hecho, ostegunean, espero naban barrutikan Inigo urrengo egunean podiunean ikustia. Esan ahal izan, eta niretzak nire penia mazia. Sorte segun. Nire honetan posizia honi bigarren postu hori eta Inigo podiunean ikustiak. Ba, igual pixka falta izan jatan. Ba, nik mazke ze galdetuko nion ezingo nioken anima. Bueno, itzegin da zuzuk ere, zure karreri buruz. Osa, Arredondokoa, hori bai, hori borobil. Bai. Hori borobil urte esan. Bai. Arredondokoa izen zen, niretzako berriz ere bueltatzia, azkenengo urtean, nahiz da emaitza honak lortu, ez nahi sentitzu tope-topera. Gauza batzuengatik o bestiengatik, iaz ere belauna hasi zitzatan pixkat gelditzeko eskatzen, eta enitzen sentitzu hain ondo Arredondora arte. Eta Arredondon, jode, berriz ere, ostras, hemen egoteko gain naiz. Eta nago, eta gaur disfruta bingo dut, eta gainera Maite aurreratu indaban atzetik, eta zen, gaur bisontzako izango da. Ze momentu izan zen? Bisontzako, ni begiratu naban. Begiratu dut, ikusten Inigo, zezena moduan, eta impresio eta nahi zian da. Gainera, pixka bromio bezala nizun nola, paso irikitzera bezala, eta Inigok esazten dira, gaur bisontzako da, eta zepetzago nagoen, ostia, bai isa, gaur bisontzako. Gero du ginen mugara gora eta dudia zartu jakun, Karo, guk bai ondo ingen du, baina betiko ez dago gugan bakarrik. Eta gainera kronoen hartetzen garen geranian ondiokan da bitxiak, ez dakizu bestiek zein deben. Eta, jode, etxo nik amauz, emisortzi segundo batik libro nagoen. Zure lorpenetara dutxu gara, baina honenak ere, honenak makina bider Inigo urten da, askok esango dute ataratzen dugula beti. Baina merituak inditxulako, Inigon karrera. Eta da barrenen, kilibarren duan bezala, Lariz barren. Atal bat. Hilabetero, ez, atal bat niretzako, eta hilabetean behin agertzen dian ere baitzak, eta listo. Oinguan ere asaldu zea, Inigo. Berriro. Eta ber, zuk bidea zu, valorazio bat, Inigon ibilbidea, dana, bere horren. Nik bizikletan azizala, eta zaten horre, igual loin lagengo du, hau, bizikletara pasauta. Baina, niretzako Inigo da, ni bezala, baina, igual ni... Baina hain perfekzionista izan gabe. Hori da. Eta hain... Orduan asko mejor horrekin orduan, zatezu detaile horiek zaituko metodiko izan gabe. Bai, eta... Nik usten dut eta faiatzen diola askotan da buruak. Bai. Niri faiatzen ez dianak. Baina fizikomente nik usten dut ekiparako baginekin Inigo eta Bixok nahiko antzerako ikusten dira. Ni ikusten dut. Osak Inigok dazka gauza puntu batzuk mejoratzeko eta mentalki askotan faio itxen da eta ez nuke faio biako. Burua saiozu, orduan? Nik usten dut dela izateko erabat. Ze ambizioa
Igual. Bueno, nik galdetu dizut, aber lesioetatik zela ertatzen da, baina galdera retorikoa esan zen. Nik badakit hor barruan zer dauan eta da ambizioa. Osea, nahi dut berriro hor egon. Nahi dut berriro hor aurrian egon. Eta hor aurrian egoteko, inbiar baldin baditut hau eta hau, ingo ditut, oso kostiente izan gabe, baina inbiadian gauza dira, medikora joan, ez dakiz zer, eta zuk deukidozun ambizioa, seguru nago, segama zeukazula buruan, eta oin, segama lortu duzu, deukiko duzu CCC, beste gauza bat, eta nik ere, beti buruan, Espainiako txapelketa edo munduko kopako karrera horiek, baina horra iristeko zerrin bihar dan, ze gauza utzi bihar dian alde batera, eta nik maite ikusten dut prestuago gauza horrek betetzera, eta ni igual ez hainbeste, eta gero presio aldetik berako beto jasaten dugu. Beto gestionatzen du. Nik uste baiat. Osea, inbiarra baino, inal izate hori, nik gehiotan faiatzen dut. Bai. Inaldoten, ikusten baldin badot inaldotela. Askotan hobeto funtzionatzen dut. Bueno, haber ze gertatzen da, inaldot eta itxera nua. Inigo adibidez, segama esgorriko maratoi bat, suposatzen da bana irabaztia guretzako, suposatzen da bana, Inigo presio hori, Inigo posiblemente ezingo dauzekulan irabazi, ze ez dago aguantatzen psikologikoki pentsatzia, segama esgorriko bat, maratoia irabazi alda bada. Jakin, ni bezala jakin. Gaur, osea, fizikamente aldot, eta gauzak ondo ditzen balen baditxut, aurten irabazi dezaket. Inigo, faia bingo luke. Porque imaginatzia hori irabaztea, ze suposatzen daban, eta pena bada. Bai. Eta pena bada, eta jende asko pasatzen jako, Galderetako baten bagunkan, favorituen artean, zoan zure izena, sama hori, presioa beti lortu da sama moduan, Zeran eramaten da, oso gaizki. Eta... Nik oso gaizki. Ez, oso gaizki. De hecho, hasta azkenetikan horrean nik ez eta artikulu bat irakurri ez zer irakurri. Zeran eramaten da, ez hartzen. Pentsago, gaina jendeak... Bolan ez hartzen, da jendeak, gaina, etiketa utxe zaitxu, nik hartzen den mobila, borrar. Begiratzen da, gauzen urtiak dian, beste gauza batzu begira. Segura eldingo daban, sartzen zera. Baina, Liberian esaten duzu, zuk presioa ondo jasatzen duzula, honek baina hobeto behintzat. Bai, porque dakit gestionatzen, dakit hainbeste oso garrantzitsua dan gauza baterik hainbeste garrantzi ez ematen. Da? Ni jasaten dut oso erraz, nazte borrazteteko presioa. Karakate, bueno, baina, karo, nazte borrazte azkenian, herri mailako gauza bada, eta beste gauza bada, maila horretako karrera bat. Aurten bai, gara guztizan, maratu egin, lau urte pikoa jende guztian. Aurten bai, aurten zeuria da, aurten egia da, aurten. Baina egin bihar, ez? Eta... Berotu naban 5 minutu, eta igual, 30 pertsonak esan zian, hemen maitea animo aurten bai.